Eta gerra ostea zer? Gerrea gogorra eta gerra ostea? Gerra ostea, saber zer dan. Hemen gurien bazerretzen taloa, etxakun falteu behintzet. Jateko hau gizen duen, orduan. Bai. Baina beste batzuk, Gerniken bizi zirenak eta baserririk eta eukie... Ez da benak, onnoi, gozie. Osie itzela, ez da? Bai, gozie. Da berniotipe ona eskien, berniotipe, jaten emotatzien, ezin dauna, Eta loza, esate bat nire omak, eta loza, lau egunekoa olein dauen, jaten senyora bat, amak begir honetxakon jaten zela jaten daben. Claro, baina igual egongo zan egunetan ezer janbarik. Ezer janbarik, gantza.